Kaixo, txoriene, eguerdion, zioriturrieta. Berdin? Zein da, orain, azkenengo aldiz noiz jan zenuen pizza? Pasadan ostiralean. Eta sandwicha? Hola, hogeita arteko bat? Pasan, hile bukaeran, merendola gaztetxekoan egumen aiten dana. Baina, sarteiti pasatu gabe, berdai espiko gotza. Eta pizza sandwicha nospait probatu duzu? Hori ez existitzen da. Existitzen da, eta txorienera ekarri dugu. Yepa! Orduan bada, pizza bada, baina ez da kaltzone bat bezala, ez? Kaltzonea eta pizzan arteko desberdintasuna da, azkenian, kaltzonea itxitxa doiala, osagai guztixekin, laberatuta. Bai. Hau ez da holan, lehenengo itxen da pizzan orea, gero kosinatu itxen da, gero zabaldu itxen da, eta gero hor sartangako osagai desberdinak. Eta hori gehiagoa, holan hogeita arteko bat bezala jaten da. Eta guztegun biral ontan, nondik atara duzu hor, ez dago? TikTok egei. Noski. Eta hementxe errezeta. Lehenengo ingo pizza orea landu, irina, legamixa, ura, olixua eta azukre pixka batekin. Bolatxo bat arrabolakin zabalduko, olixuakin guzti eta erditik tolestu. Hori erreko 15 minutuan 180 gradutara. Bitxartean ingo tomatiak erditxik moztu eta kristalesko ontzi batean jarriko ditugu berakatza, beraruzaintxuak, gatza eta piperbeltzarekin. Gero ordu baten erreko dugu 180 gradutara. Eta ingo pesto gorri bat. Pizza labetik ataratzen dugunean zabaldu ingo eta ogitarteko bat izango basan basala, gazta, urdai azpikua, errukula, tomatiak, pesto saltza, modenako ospin lodi bat eta parmako gazta geixaukin apainduko. Beraz, justo, hemen arrixa jarri doz, berez kosinatu zuan ez du USB egingo, baina, laba eta martxan jarriko saltze egingo bai, beraz. Eiken nahi zana da, gehi tardatzen nahi zara, hau lanean, zer nik, probatu behar dut bai ero, bai. Zako, pazientzia gutxi? Bater ez. A ber, Vitali, hombre, nik laburpen entzun da gero, zer datorre jakin da gero, imaginatu, azkenean... Errezetak nahi bide dago apurtxo bat, pazientzia, maitasuna, lana, bere denbora, hemen txeba, ore bat itxeko gainera badakizu. Bier dagoela bere denborak. Hemen kasu honetan, indar irina, jarriko, eta gatza eta azukria. Eta denboraren arabera kobratuko duzu? Edo esan gero eta denbora gehiago kobratzen da. Nik zuri doain emon binotzu, baina gure baduzu kobra ingotzen. Hola, negoziorik ez duzu ingo, Patricia. Ja, sofa bat errixa erosi biot, beraz. Bai, aleba, hori, sandwicha osua, kobrokotzu, 10 eurotan holan lagun presixua. Uskeria. Bai, ba, Azte bukaerarako daukat eskatuta Luis 8. pizza, ez 13. parkatu, Luis 13. pizza eskatuta daukat. Eta ze dauka horrek? Zer daukan? Lehenko eta prezio. Edo zema kostatzen dago horrek? Zema kostatzen daen? 8.000 eta 300 euro. Bai, zera, 8.000 euro kostatzen dago pizza batek? Bai, a ber, horrela saltzen dut, Pizza honek 8.000 eta 300 euro balio ditu. Zera pertsonan dako da baina? Zera, horrek pizza ondi, xakerri batzen dako? Ez da hori. Zuk esan zerri marrozun da, ni jungo nahi saltzen, honek trampa, gazu notiziak uste, munduko pizza garestien aurkitu 8.000 eta 300 euro. Horrek boiurra, aurkitu boiurra fuaz. Baina askoz gehiago da. Ez da bakarrik jaten duzuna. Zer gehiago. Zuk kontatu zin bar duzuna. Kontakotzut, hemen, indaririna jarriot, gatzakin eta azukre apurtxo batekin. Gero, olixua beharriko zau, eta hemen txaukat ura, Epela, ez da bain epela beraz, jarriko, hortxe dauko justo gura. Epela erotza jartzeana, hartzidura askartu ingo dugu, lehenago hasiko da. Baina oso bero badau be, oso bero ez. Izateko dan, hotza ero epela. Oso bero haino eiz, ze bestela legamian, somorrotxo guztiak, hartziduran lagunduko digutena, gorek hilingo ditugu. Eta orduan, hori aia ez da, ziko niri noiz paiz pasau jate. Eta, bai, orduan, bero apurtxo bat jarri, beste hotza apurtxo bat, eta horrekin, joan gara kontrolatzen. Beraz, hemen txeda dauzkat, 15 gramo legami fresko, eta joan gara, gure pizza horea ingo hemen txorien fila bat. Oliba olioa gero batakak izu. Oliba olioa ointxe batako zabait. Kontua da, saltzen dutela 8.000 eta 300 euro balio duen pizza. Klar, esan duz, zer botatzen diote honi. Lehenko eta behin, Renato Biolak prestatuko dizu. Pizza munduan, omen da, horako eminentzi bat. Baina ez da hori. Renato Biola zure etxera jungo da pizza zuri prestatzera. Baina, nire etxea ez da oso luxuzkoa, Baina ez, berak ingo duen parafernaria guztia bada. Beste sukalderei batekin eta sommelier batekin.
hau da. Gero, erabiliko dituen platerrak eta maitres nagusiak, esklusiboak egun hortarako egindakoak. Vale. Gero, ze gehiago. Erabiliko duen produktuak. Irina ekologiko on bat erabiliko du. Gero, erabiliko du baita, nola da? Gatz larrosa, baina ez edozein gatz larrosa. Himalaiakoa. Ez. Murray ibaikoa, Australiako Murray ibaikoa, eta, bueno, Renatok garrantzi handia ematen dio gatzanen asuntu honi, esaten du gatzonek ematen diola puntu berezi hori. Baina hori, ez bada Murray ibaikoa, astu errezeta popatik hartzea bialduko duzu. Hori nik uste dut da, poesia saltzea, bezu izan zeike sukaldari, eta hain babarrun batzuk eguneko menu baten dago, baina, karo, alkozu 12 eurotan kobrau. Edo hain zeike, erredukzio bat, banan hautatu dituzu, dira ez dakit nungo ekoizleanak, 852 metrotako altueran hasi direnak hor ezetasuna eta lehor. Bai, dutena esan hori marketing kontua dela kasu askotan, eta da bakarrik, historia bat kontatzea presixua justifikatzeko. Noski, txon. Munduko 3 kabiar garestienak dauzka. Vale. Kabiarra botako dio. Gero, badao langosta espezia bat, dala oso handia, ez da erraldoia komen dira, langosta hori ere badauka. Gero, karabinieroa dauzka. Hor, Adriatiko itxasoan, azten diren, karabiniero berezi batzuk, bakoitzak ez da izema balio duen. Gero, mantis eskila gamba. Dala, horako gamba beste berezi bat, Italia inguruan arrantzatzen dela bakarrik. Gero, mozzarella ekologikoa erabiltzen dute. 72 ordutako hartzidura bat dauka. Gero, koinaka, edatekoa, sommelier eramaten dizute, eta orduan ere, Luis Zortzigarrena izen berreko koinak bat ekartzen dizute, zeinek botillak 5.000 euro bakarri balio dituen. Orduan ja, ari gara urbiltzen 8.000 euroetara pixkanak, ez? Jak ekarri zuten nik, 8.000 euro kobratu bidar dizkiazu, botilla, astu, utzi hemen. Txampana, badaukate txampan bat, izen, ez da berezia, baina antzak gaur egun botilla bat aurkitzea txampan honena ezinezkoa da. Naiz eta zuk ordaindu nahi duzun guztia. Orduan, karo, pixkat parafernari, Clos du Mesnil txampana, 1985-koa, hau omen da, bere apar bakoitza nola zure estarrian bera egiten duen, da ero zure buruan gora egiten duen nabaritzen duzu, eta ero sudurretik nola ateratzen den. Galderia da, nik imaginatzen dut hori, marketing aldetik oso ondo dagoela, notizitan agertzeko, ez munduko pizzari garestixena da horako gauzak, baina norbaitek kontsumitzen dau, hau da, eskaerak jaso izan ditu? Eskaintzen duten erako, norbaitek eskatuko du. Hori, nik lehen Etxebarri jatetxean da lan iten nuenean, desaten nuen, ez? Genuzkan ardo botila batzukan, upategian, zeintzuk 800 euro, 1.000 euro balioten, esaten zuen. Bitor, hau, nonk eskatuko du? Jendeak eskatu iten du, padre. Dau jendea diru asko daukana. Eta dau jendea, olako gauza hartzen du, eta gaur ez da izer, eta atara botella hau da izer da, baina 1.000 euro balio ditu botella. Orduan kaja guztia, atera, Olako jendia bada, Betxu, nik gauza bat kontauna hemen txorienen, eta da, nire lagunen artean, hilabetero jartzen dugu 30 euro. Eta orduan horrekin, 2 urtetik behin, joten gara. Gero gutxiago kostatzen da, zerbait gehiago jartzen. Jatetxe batera, Michelin izarduna eta. Baina azken lan lixan, laguntalde horretan, hauki ditugu aurdun aldixak, umiak, eta, komplikau inda, kontuz kontagioso dela? Ez pentsau. Orduan, danak kointzidetzeko, saia izatea, ez? Orduan zegoen hor, diru pila bat gordeta pertsonako. Eta esan gabe, goiz jatetxe batera. Eta jatetxe batera joen ginen, da hasi ginen, ataratzen, venga, bixigua erreta, venga, bi, eta hau ardau, eta bat, eta ez dakiz ez, ematen da bia, dana... Libre, doaini dala. Baina gero pentsatu zura, ez diru hori...
Zuk jarri dozu. Bai. Bai. Guk egiten duen, lan egiten duen, astero, ostiraletan jartzen genituen 2 euro. Eta egia esan hola zu juten za, eta 2 euro, eta zuk esan duzuna. Juten za, eta 80 euro batu dituzu, eta era holako jatetxe batera juten za, 125 euro, 150 euro kostatzen da menua, eta orduan, 50 jarri behar dituzu, eta gutxio kostatzen za, 50 euro batik jandugu, ze ondo. Ez du janberro eta marreuro batik. Horka, juntzaren, 80 euro horiek, zuk jarri dituzu, pixkanaka, hor juntzara jartzen, da zure poltsikotik atera dira, astero, baina egia da, hori, ohitura hori askotan iten da, eta ondo dago, ez? Ez da, kostatzen horren beste. Ondo dago, eta gainera, lehen zuk esan duzuna, ardau bat ataratzen botzu ebitxu, hau daukotzu, 25 eurotan da. Da, hau oso ona, 38 eurotan da zen. Bueno. Atara 38koa da. Askotan, usartu itxen zabez, lagun artean zauz, diru hori daukotzu, eta batzutan ez dut txotxola. Bueno, hementxe, pizza, gehiago landu leike, baina, ontxe gure dugu, sartzia, eta guk, hemen ja, baukau bat, alien bat. 72 ordu, egon da? Hemendik atara da purtxo bat, gure aliena, eta ontxe utziko azkenean fil paper batekin bilduta, 2 orduz, minimo, eta, tamainua bikoiztu edo 3 kostu ingo da. Honek, tamaina nahiko haundixa atarako da, ze, azkenean legamisa jarri hotzagu 15 gramo. Normalian, legamisakin bebai hor jolasten da. Horiak eta itxen, ibiltzen den jendiai, ez jaku gustatzen legami asko jartzia. Gustatzen jaki hori, 5-6 gramokin eta horrere italian? Baina, hau askarrau da. Ez, esan, eta gero, hor jolazte da, gero lodierak eta denakin, ez? Gero lusatzeko garaia. Hau, pizza finan munduan sartuko denuke gero? Gero... Ez to pentsatzen, Baina oso lodi ez, baina berez, hartziduerarekin bera bakarrik altzatu ingo da, noski? Hau behar dozu gero barrutik zerbait sartzia, ez? Bai, hori da. Hau izango zen, esan dezagun, nola da, hau ogitxo hau, pita ogian, pixkat altu hau altzako da? Bai, bada, Hortik mundu, hortik gutxi hori da. Bai, ez da pizza napoletana bat. Vale. Bueno, gaur egun gure pitzen artean, guraso garen artean, ohikoena gehien jaten dana, zein da? Hamburguesak. Pitzen artean. Pitzen artean. Saltxitxena. Izen bat, lore batena, venga, Patricia. Ama. Margarita. Amar pustari. Hone bere historia, nik egia sekula nitzen jarri pentsatzen, ze egia esan, inoiz, zehatira deitzen da Margarita. Hau, pizza honen izena Saboiako Margaritaren omen dator. Hau da, Italiako bigarren erregina izan zen. Eta hone, gortean da, orduan garai horietan pizza zan, errixearen jakia esan dezagun, ez? Azkenean, irin bat eta ero gainean jarri lau oliba eta gazta pixka, hori errixearena. Eta bere sukaldari eskatu zion zerbait humila jatean, ez zuela, holako herriarena, ez? Eta pizza bat egin omen zion, eta asko gustatu zitzaion Margaritari. Eta hortik aurrera, kortean sartu zuen, eta Margarita pizza, gaur egun ezautzen duena, tomatea urdai espiko egozia ero. Urdai espikoa ez? Egozia, ero irugiara. Margarita da, tomatea gazta, da oreganoa. Urdai espiko egozia ez dauka? Ez. A ber, zer esaten du hemen? Urdai espiko egozia? Margarita da, dauen basikoena. Bai, tomatea eta gazta bakarrik? Orduanik, Margarita plus, extra. Nik eskatzen dut, baina urdai espiko goziarekin. Margarita eta gero hor jartotzu, osagaia gehitu euro bat bakoitzazuk horrei mototzazu. Margarita gehi, pa. Ez, nik eskatu iten dut, nahi berba iten dut pertsona batekin, zegoten makina batekin itzait. Ez dakit oso txarran ez makinek. Bai, nik pentsatzen dut Margarita, gordon zetan naztu nahiz. Bai, urdai espiko goziarekin eruiru giarrakin balio dit, ez? Margarita munduan sartuko denuke? Bueno. Margari, zer dinen zuzu? Margari gorpe iratzen ditola esaten txikito, mostu lepo horre. Kontua da, hortik aurrera, Italian herrixearen jaki izatetik mundu guztira, hor gehiago izan zen ez du immigrazioa italiarrak estatu batuetara juntzien, da bakizu estatu batuetan zerbait famatu egiten bada gero mundu guztira zabaltzen dela, eta ni beti, ez lagunek eta esaten jate, zenbat jatetxe italiarrak ez, italiarrak jatetxeak ez, zenbat pizzeria omen daude, eta egia da, pizzeria bat ekonomikoki oso interesgarria den zerbait da,
Negozio aldetik egisa da, negozio aldetik, pila bat aldo zulatara, ze ikusten duzu hemen ze osagai erabili ditugun irina, dala, gauzarik isa merkiena, legamia ura da, olixo apurtxo bat, eta gero osagaiak behar jartze dituzuna gainean, zuk pentsau, gazta ez tozu, hor gehien asmatuta dago, gainera, merkia bada. Merkia bada oso. Erreza da, ez duzu lehiebako ostalaritza eskolara jun behar. Ez duzu jun behar, inungo, ez, zuk ikuste dituzu pizzerietan asko lan iten dutenak, sukaldariak ez dute zetan sukaldari izan behar. Azkenean da, hartzen duzu, gaur egun, hainbat eta hainbat liburu dauzkazu, pizza horeak daudena, no? Hor, zuk inalduzuna, zuk zure aldetik esan, bueno, ni plus bat nahi dut, ez? Eta honek egiten duena, ez? Irin ekologikoak erabili, hartzidura luzeak, hotzean, egun batetik besterakoak, eta horrekin plus bat emango dizu zure pizzari, eta ero gainean jartzen dituzun lehen gaiak onak izatea. Baina ez duzu izan behar hor sukaldari, edonork inalditu pizzak, ez dauko lan esan dezagun. Gaur egun, oreak, makinak lantzen dituzte, sartuan osagaiak neurrian, utzi, ez duzu zetan hasi behar hauek, bada, Italiak baumen dauka txapelketa bat, pizza artistikoena. Hau da, irean botatzean eta gure Renato Viola, ekipo horretan dago, oso ona omen da. Beraz, etxera joaten jatzu eta artea egiten dizu. Bueno, hori ez duzu zetan egin behar, arrabola batekin, perfecto, normalean nolako ikusten ditugunean herriko pizzeriak eta arrabola batekin usatzen dute, eta erosan duguna, gaineko osagaian nahi dituguna jarri alditugu, labeon bat bai behar dugu, nahi eta nahi ez, temperatura handi hartzen duena, eta gero hor jolastea, zerbitzariak ere ez dute holan lan bate zure aurrean moztu behar, zortzen da. Eta, bueno, hau pizza beste hau, kartuizko kaja batean ez dute zerbitzatzen, 8.000 euroko. Imaginatzen dut, igual urrezko taper baten edo. Ez dakit. Hemen txaukau gure pizza sandwicha izango dana. Orduan, ideia da, betxu, hemen botako zau, erditxan edo alde baten, hori xoran, txorrotada bat, eta honek ahalbidetuko dau gure orea ez itxastia. Orduan, hemen betxu zabalduko alde baten, hau itxi ingo, eta hau laberatu ingo. Orduan hau gero labatik ataratzen danean 15 minutun ostian, behintzat gure errezeta biralan bideoan. Hori da, hemen aipatu garen atzo, errezeta biralekin kontu zibile gara, zehauza batzuk, ez dira, beti ateratzen, han ikusten da modu. Eta guk horregatik, ekartza ditugu txorienera, proban jartzeko. Eta hau, 15 minutu, 180 gradutara. Bale, oso ondo. Bueno, aipatu dugu, pizzak daukatena, norberaren gustuen arabera, kulturaren arabera, inguruan zer daukazuen arabera, gainean, jarri aldiozula, topinak deitu alzaie, Patri? Bai, gehigarriak, osagaia gainekoak ere, ez? Baina badaude batzuk oso klasikoa direla, eta nahi ez ia pizza guztietan daudenak, ez? Adibidez? Ni galdera ni botatzen zizu, ni badakit zeintzu diren. Tomatia eta gaztan aparte? Bai, tomatea da bat, sartu iten dugu. Tomatea, horreko, oinarrizue tomatia eta gazta. Tomatea eta gazta, bai. Batzuk beste oinarri batzuk jartze dutzi bai, pesto bat, esne gaina, baina, eguneko 89. Baina gazta, gaina, edia salba jarriko geniok, ez? Mozzarella bat, ze horrek ondo urtzen dau, eta bueno, zapore fina dauka, gero gainean jartze duzun osagaiekin ez estaltzen. Zer gehiago, bi dara mazkigu bakarrik. Eta zenbat esan bitxut? Irun lau bai. Irugiarra beti dut artean. Irugiarra, esteki hauek, nola dian, salamia, hango mortadela, horrek ere, ez? Salamia izaten da, ez? Bat olan oso ohikoa baita. Izaten da, errukula bai italian asko botatzen da, tomateak, gazta desberdinak, intxaurrak. Oliba zerekin iten zan. Olibak, antxoak, egaluzea. Oso, ondo. Piperrak, eta gero bukaeran, guk hemen daukaguna, ez? Albaka freskoa. Bai. Ordenak ere garrantzia badauka. Badauka. Hau da, azpian albaka jarriko diogu, ez? Orearen gainean, gero nola da, gero salamia eta gero tomatia eta gero gazta. Beti tomatia, gazta eta gero osagaiak, baina nik errezeta batzutan ikusi ditut tomatia, gero osagaiak eta gero gazta gainetik dana estaltzeko. Gure etxean nola niten dugu. Benetan? Eta hori ez da ondo? Bueno, ez dakit, nik italian ez dut ikusi. Eguban bai? Bai, gure etxean egia da, iten duguna, gero dana gaztakin ondo urtuta, azpian zer dagoen ez dala ikusten. Esango zu, zuri gustatzen bagatzu? Bai, bueno, nik, egia esan etxean pizza iten duanen, onartzen dut, irukitxo bat jaten dut. Bai? Egin dudalako, baina bestela. Iruki bat?
iruki txiki bat. Nik borobil bat beti. Ez, iruki bat. Eta bestea jaten dute, txeko bi mokordoek eta bikotea. Bueno, hemen txeingo guk pesto saltza bat. Ogitarteko bat izango danez, ogisa pizzan orea izango da, eta gero betegarri desberdinak jarriko itxugu. Kasu honetan, nik ekarriot urdaiazpiko bat, ekarriot burrata bat bebai, hemen dabil, gero ingo itxugu tomate batzuk konfitatu, ekarriot bebai, hau modenako ospina, baina purtsu bat lodixa dana. Bai, hau krema modu. Eta holan, saltza bat aukitzeko, ez izateko dana holan lehorra, ba ingo saltza bat, eta kasu honetan ingo pesto gorri bat. Orduan, pesto gorri bat eitzeko, osagai holan nagusisa, izaten da albakans aparte, hau, tomate lehorrak. Tomate lehorrak ja, oliotan datozenak. Vale? Orduan, hori, berakatza, almendra, nik kasu honetan, ze aurrezten nabil, hori 8.000 euroko pizza erosteko. Beraz, ni merke baina dizut, lasai, Bai. Dizut artistikoki gorantza botako, eta kabiarra batekin moldatzen zara, ez? Bai. Ala ere, ni, zer ez esatia? Pizza batean kabiarra... kabiarra gozoa daukena, kabiarra zer da, itxasoko gura. Bai. Koska egitea, eta hauan desegitea, bolatxo guztiak hor plom, ez? Hauza baian kontra mingainarekin bultza egiten daunean hor dana lehertzen dani. Hori pizza batean jaten duzunean, jarri zartzuen, kabiarra jarri aurrena, pikoteo moduan, da gero jango du, ez dakit, pizza nahi duzunak. Bota duzu horrek itxaski guztiak, nahi duzunak, eta... Hori da justifikatzeko, zentzua ez dauka da, presixo altu bat jarteko, beraz, albako ostotxo batzuk bai. Bueno, Patri, ni orduen ordu da gatu nez. A ber, ordena. Orea. Tomatea. Gazta. Eta gazta izango zen gero. Gazta, eta gero, Italian bebai daukie, osagai batzuk labian doia zenak, eta beste batzuk kanpuan. Bai, orduan. Nahi duzan, estekiak eta jartzen baizkio horburuak, piperrak, orduan gaztaren gainean. Bai. Eta gero, bueno, suposatzen lehen albaka aipatu dugu, errukula behartzen dute, hori behin labetik ateratzen. Hori da, oliba olio pikante hon bat. Pikantea espada be botarik, baina... Vale. Pikantea badau be. Eta zer ezin da pizza batean inoiz jarri? Anana. Oso ondo! Amar Pustarri Patrizia Bitelirentzat. Azterketa, zorionak, afrobatu duzu. Anana nik esango dute nahi duena. Eta hala ere, gaur egun, bada ere, Margarita aipatu dugu, barbakoa erakoa ere izaten daia toki guztietan. Ni barbakoana... Bai, baina egoten da. Nahi dut esan zu, pizzeri batera joten zara, karta hartzen duzu, eta badaude batzuk, beti daudenak. Bueno, baina barbakoa behitu, izaten bada barbakoa aragixakin. Bai, saltzakin bakarrik ez, aragiakin. Baina saltza hori... Ez. Pizzan ez jauzaten. Ez, baina hor badaude batzuk beti daudenak, lau gaztatakoa, osan dugun da, Lau urtaroak, baita egia da. Eta gero, Hawaia beti dago, baita. Ez dakit norbaitek eskatuko dauen? Eskatzen duten seinale. Saltzen badute, jendea ez da hori. Azkenean, bueno, egia da, lau urtaro hau anana egiteko, ni suposatzen dut, latak izango itxustela almibarreran ananak izango itxuste, eta ez da kostatzen hori izatea horre kartan jarrita. Duela gutxi joan ginen olako wok, baina esan woka, esan honi buffet librea, baina eskatu inbar zenun nahi zenuena. Bai, baki zentzu dira. Horako, txinatar jamponiarra zan, ez zegoenan ikusten ezer, baina karta bat ekartzen zuen, eta nik bikotea izaten nion. Hau guztia jatetxe batean eukitea, badakizu ze kostatzen dan, eta naiz eta gauza pila bat, eiteko oinarri berdina da, nahi dut esan, aragi gazi gozoa, txerriakin, txalakin, oiaskoakin, dana berdin iten dute. Osai, baina horre beste danak eukinin bar dituzu. Bai. Eta karta ikusi, eta gero gustatu zitzaidan, gehiegi eskatzen duenentzako, hau da, plater bat bukatu gabe usten baduzu, 5 eurotako gehigarri bat. Kak. Eta egia da ni, momentu batean ja petenitzen desanen, txe. Sushi horiek horre zindira geratu. Eta pixkat horre esaten da behartuta, baina jangen ituen, eta multarik ez gero. Ondo pentsatzen gainera, geixau eskatzeko, zezuk aldozu eskatu nahi dozu beste. Baina, bolako gauza bat jartzen dutzu, eta da, lehengo maikoa janin biozu. Gero berriz eskatzeko duan, ondo pentsatzen ga, ze bufetetan bebai janari pixa bat botatzen da, eta bada, modu jasangarri dago. Nik uste baietz. Hementxe, pesto aitzeko sartu dugu, tomate lehorrak, olixua 100 gramo sartu ditut. Holan, biztan, gatza, albaka, gazta, tomatia...
Bueno, azkenean izango zen pesto bat normala. Bai? Baina tomate lehorraren kontuarekin, ez? Bai, hori da. Orduan honei, egurra, eta saltza inda. Oso ondo, esan dako, jatetxe hauek ezautzen ez dituzunentzako, da gehien bat hori, zukarta daukazu, esate izute, zeitzu nahi dituzu azteko. Hau, jaten duzu, etortzen da, orain, aukeratzen dituzu, eta beti, bukatzen duzune, etortzen da zerbitzaria eta esaten zuen. Bale, jarraitu behar duzu jaten? Bai, oinetan nahi duzu, gaina zenbakia jartzen dizute plater bakoitzak, 37 eta 43. Eta berriro, eta horrela, nahi dozun beste. Nahi beste, baina hori bai, bere izan, ez, mesedez, eta hori, Patek esan duena, zentzuakin jolastuz, ez eskatzearen hau goxua hongo da, ez, eskatu jan behar duzuena, bestela, hori, 5 eurotako gehigarria, bestela zan, ez da, ama 8 euro. Baina hori batzukin, nik uste dut nire mutilan argazki bat jartzen da behila sarreran, eta ikusten da baina etorten esaten da baina, hau dator. Horrek 2 metroko gigante horrek. Zulua ingo dio. Bai, karo, batzukin, bezero batzukin, galtzen atarako die. Alturan kontua ipatu duzuela, Patri, guk, geratu ginen harrituta, zegoen, helduen presioa, beste puntakin ematot. Helduen presioa, eta gero, umiena. Baina umiena esan umiena. Bat 20 baino gutxiago neurtzen duten mutikoena. Benetan? Neskan mutilena. Esan adina, zan altuera. Zebitxisa. Zan zuen, ez dira, karo, esango zuten. Bai, hemen egongo dira, umeak, agian, bakarrik, 6 urte dituztenak, horrelako kankailuak, eta aita baino gehiago jango dutenak. Eta honi, umearen prezio ingo dio, 9 euro. Eta deskuidatzen bazara igual, gurasoek baino gehiago jaten du. Orduan zan altuera. Nik hori sushiakin probau izan dut, baina pizzakin egoten bazan, galtzen atarako ginen. Pizzakin beti ingo zina zeituan. Galtzen zu. Olako bufetetan, Patri, zu konturatzen basa, hauek dana biztan daukatenak, Dana dira oso, frigitutako gauzak, saltzak, koipetxuak, eta aina, juten zazieran da, eskura daukasunez, jaten duzu askar, eta plater batetik bestera, jatetxe batean, itxaroten den tarte hori, ez da errespetatzen. Da hor, komeni da geldi gotea pixkat lasai, itzegin, eta altzatu berriro joan, hartu pixkat, hor juten za, eta ziren dakozu da, jan, eta zei joan lepo. Eta hauek baldin badaude da, diru ataratzen dutelako. Ez daude hauek... Galtzeko ez dauz. Ez dauz galtzeko. Orduan da, hor, teknika badaude, 3 egun jangabe joan zaitezte. Bueno, hori badau bufeta handi bat, Legrand's Buffet, Frantzian dauena, eta horrek kostatzen da guztu, 80 eurotik gora dauela pertsona bakoitzeko, eta bada, ez dakidan, munduko gazta kolekzioa handixena daukana, eta euskotzora bakandoa, pia gauza, ni hortara joango nintzen, holan, aurreko egunean entxaladatxo bat afalduta, edo joango nintzen gozez. Ezkenean aprobetxatzeko. Nik ez da urte izan zen, 83, 84, 85, hortik. 3 horietan dago. Ni honitzen Bilboko Lope de Aro hotelean lanean, Bostizarretako hotela, eta arek zeukan, orduan garaia hartan, bufeta 5.000 pesta. 5.000 pesta, jasan... Osea, 30 euro gaurkuak. Gaur egungo 30, baina orduan ziren gaur egungo 100 euro. Orduan igoratzen naiz, xuberoa jatetxera juten mazinen jatera ero, 7.000-8.000 euro zan buruko. Hau zan, 5.000 peseta, oza, euro ez, peseta, perdón. Pizza, Luis, horren pizza moruko. Ez, orduan, nahi dutela, olako goimaiako jatetxetara 7.000-8.000 peseta zan. Eta hau zan, 5.000 peseta bufeta, baina zan bufet elegante bat. Hau zen, bakaiagoa, era ezberdinetan prestauta, behiaren izatza, saltzan, abakanto ensalada, eta zan, goimoia, eta edariak ere, aparte zeuden, baina bestatzuk tartean sartzen zienak, dirua balio zuten. Eta jende pila etortzen zen, horra, baitera, olako janari bereziak eta lagunekin eta, eta horbe, lasai joan behar zen. Lasai, azkenean zieran jenteak uste duk da, ez da izerren ensalada honena, eta saltza rosa pixka botatzen zenion, eta horre eukilao betetzen du. Baina gero zez, bufetetara eta ikuste dituzu, olako jendeak hartze ditu. Lasaña bat, gero kroketa bi, gero saltza rosa bat, gero otarra iska bat, eta ikuste duzu, olako nazketa raro batzu. Biteli, zu gure jefia, jefe ez hau. Jefia, ordaintzen diguna. I punto. Ni berarekin urte pile batean egin bufet
eta munduko nasketa aldrebesenak, bai gozaltzeko, bai bufeta tokatu dan guztietan esatezu. Tio, ini, zela jate oso hori naztuta. Bera izena esan duzu. Bai, eske esan inbar da. Hau da, gozarian pankakeak eta egoten dira, ez? Bai. Eta bai, egoten dira hauetan estatu batuetako olako gozarietan da bai, eta egoten dira babarrunak eta olakoak gozari inglesean. Bai. Bueno, pankeikeak babarrunekinan ondoan, ziapea gero aldamenean, gero odolkia, esate zeion, letxe. Letxe gorrion. Eta naztuta jaten zain, eta, ze ona, hau berriro errepikatu behar dut da. Tio, ez haitxe pasa. Ez pasau. Bueno, hemen ekarri zinun, inigon errazta bat, esan kuskusa barazkixekin, eta esan ahabi marmela batekin. Bai, gero lagungarria, bai, hori horako espinolio bat itxen duen ahabiarekin, da ondo zegoen, ondo, interesan. Hementxe, ez, purot esan, horrek, nahazketak eta. Hementxe, pizza labian, behitxu geratzen gako, minutu terdi, segitxuan. Gero sartuko honek tomate konfitatuak, orduan tomate konfitatuak itxeko, txerri tomateak, belar usaintxu batzuk, nik oreganoa jarri dut, baina zuek nahi dozuena, berakatza, oliba olioaz estali, eta labian joango da, ordu baten 180 gradutara. Vale. Nik pizza iguroten ez itxoitia, itxoit, aia, itxo hau, xapurtutxen, hementxe. Daukoia, ja. Ekarri dituzu konfitatuta. Ia konfitatuta ekarri ditut, eta honek, holan tostadatxo baten, gozaltzeko, goixien, gazta fresko apurtxo batekin. Humus baten gainean, entzalada baten dako, super goxuek. Goi eze pizza itxoiten? Bai, orduan hau etzarrezu, bitarten pika... Itxoin pizzarako, Hale, boka, iba prest? Ja, baina, horre zaera badago erderaz, ez? Ogiarekin, txotxoloen janaria, ero olako baten ez dago, gaixi itzulita, Ba, ez dago. Baina ogixakin ez da joango, entxe, gauza gehiago jarrikotza. Eta ez da itxatzi, Karo, bitxu. Ni ikertzen nahi nez, Bale, orduan. Noixean behin honet trukuak, balixo da, Bai. Oin, ireki eta betegarria nahi duguna. Hori da. Gure kasuan, Gure kasuan, jarriko. Gure pesto berezia. Bai. Krematxua, ez? Ia, ber. Saldo agua, venga, esan, A ber, Aitor, kamarakin. Hementxe jarriko, ene. Hola, oso natural, Patri? Bai, iso lan natural. Kamarian ikusteko, da ez erratzeko gainera. Bai, zau, kontutan izan, labetik atara berria daukagula. Hori da. Pesto gehiago gardu berorrek? Nik ustatez ez. Vale, pesto bat. Holaxe, listo. Gero jarriko tzaube bai, gazta. Orduan, gazta. Eta gauzan, mozzarella gazta, pizza bati jartzea, freskoa horrela, ero birrinduta dagoena, aldea dago, Hau burrata da, Bai, nahi zuet esan, gazta mozzarella bat izango basan. Hau orduan, zabaldu ingo, hemen. Betxuz, Bai, ari gara, 8.000 eurotara eskara urbilduko, baina ikusita zenbat sartzen ari gara urbiltzen, pixkanaka. Ez dut zule, 10 eurotan salduko notzula, da merke izango zala? Bueno, ez exageratu. Lagun presioa. Urdai espikoa be, botabiko jako, ez? Bai, aukeran, ni nahi dut. Bitu, naiz oso salami zalean, Ez? Takit. Hementxe be... Lehenko Bai, ez esaten nahi di, bale, ez hartu gehiago, niokon bako, bitu Alberto zelako agosarra daukan honek. Bitu, gaina errukula honek loratxue dauko. Bai? Eta loratxue be. Barrura. Gero. Gazta gehiago. Bueno, ez lehenko, tomatetxe batzuk. Ez dakit ordena betetzen ari garen, Patri? Ez. Lehen esan dako, hau ez da pizza bat. Claro, hau gitarteko bada, orduan... Gainera, gero, sabelian dana nahaztu bidata. Hori izaten dute, toki berdine edo ala dana. Eta toki berdinetik atatzen omen. Lehenko, hau? Bai. Gure modena... Hori da. Krema. Txitxura hartzen ari da. Hau, norentzako izango da, ba? Iturrieta. Izena dauka hemen. Iturrieta, letrak atera dira. Ba, iturrietak atarako ez orduan platertxo bato. Platertxoa? Platera handia beharko. Entxaladera bato. A ber, non jartzen duen hau. Hau ez dakizelan jango dugune. Oin, erditi moztu. Igual hor jarri taulan erditi moztu eta zerbitzatzeko erditi moztu eta? Ba, igual, bai. Atara xerrasko Bai. Laban bat. Hemen dauka berrorek. Handia behar bat du hemen. Ia. Ez da gendik ideia ona izan da nau, Oso ideia ona, Patri. Benetan, hau da.
Izba geneukan txorienen jariokorreko. Gazta jariokorreko. Ontxe beste platretxo bat azara biztazu. Beste platera, badaukagu ere. Beltza, txuria. Ona bai, garbixaia ez dakidan oso. Bueno, patri, osatzen ari gara, eta hori agarrantzitsua. Zuretako tanietako hau satarrena. Gero bestia lantaldiantzako. Eta hause da, gure pizza ogitartekoa. Edo pizza sandwicha. Eta berriz moztu, venga, bota jozuzuk, emoi jozuzuk. Lasai, nongo digo loko. Mosketa bat. Berriz beste mosketa bat. Mosketa bat. Boa. Ai, urdai espikoan eraldera eroria. Oine! Ze pena, Patricia! Hori, bai, zu, mozten dauenak beti eramaten da, o... Zatirirko, nena. Ez duzetan. Hemen, dignidade asko ez dauko, baina hemen galtzia dana, be. Ez dakit oso ondo dauen. Bueno, oso goxua, eta hori zigorrek, hoi asko... makiltxo batzuk? Venga, ontsi gatoz. Oilasko makiltxoak. Hori izango da gure gaurko bigarren eta azken errezeta, eta hau ere oso erreza, osagaiak eskura ditugunak beti, eta ikusiko duzue, azkar-azkar nola egingo du. Oilasko asatitu eta robotean txiki-txiki moztuko du. Jarraian, ogi birrindua, baratxuri lehorra, gazta, harto almidoia, ketchup pixka bat, eta patata birrindua gehituko dizkiogu, ore bat egin, eta hau erretilu batean oskailuan sartuko dugu 2 orduz. Atera, moztu eta labean erreko du 220 gradutara 15-20 minutuz. Eta gustuko saltzarekin zerbitzatu, kasu hontan, ketchup aukeratu. Oso ondo. Ketchup erabiliko duganez. Bueno, oso erresa, ez dauka, holan, misterio handirik, hartuko ditu, holan, papar bat, azkenean, oiazko papar bat, hemen bi aldea daude, eta hauek olako robot batean, ero bestela zuen harakinei eskatu dizue txiki-txiki moztea, eta gero izango da, gainerako osagaiekin, olako gopor batean, nastea. Ez dauka, patata baingo duna hemen birrindu, gero uretan sartu eta almidoi guztiak kenduko diogu, eta ondo sukatuta jarriko du, baina bestela, bueno, oso goxua geratzen dira, gainera labean ingo ditugu, ez ditugu frigituko, eta zapore aldetik eta goxua. Onartzen dut goxua duela. Betxu, probauko ditugu. Eta bai, egisa da, honek oiazko makiltxuak, oiazko nagetzak eta olakoak, gero ez da, nagixauak gara, eta itxeitxugu asko erosi, ez da? Erosi etxian inbiarrian. Eta azkenean etxian ikusten duzue, dala gauzat oso erresa etxia eta emaitza ona ataratzen da. Eta ja, gara, hain nagixak, ja nagetzak, badaukie bere lana, ez? Edo badaukie, bere errezeta jarraitzen eta, baina jendeak erosten dagoena gazta birrindua, gazta birrinduta datorrena, horrekin zehingo. Ze gazta birrinduta? Hau? Bai. Ze pasten da, baina, nok erosten du gazta birrindu gabe ba? Gazta birrindu ere behiz erosten duzunen, ni beti gazta birrindu ere, zer egiten du gaizki? Gauzia da, gazta birrinduak beti izaten dugun bezala kalitateak eta kalitatea dauz. Eta orduan, badauz batzuk, mozzarella gazta bat normala, bolan datorrena, eta beste batzutan, hori, birrinduta datorrena, da hori gainera, onagoa izaten da batzutan, ze lehorraua dau, eta, azkenean, errezeta konkretu batzundako, onagoa da. Segon ze errezetetan, egia da, batero beste ere. Baina, gauzia da, osagaiei, enbiotzagula erreparatu, ze horrek, azentzale batzuk irakurtzen da, gazta batzuk, badaukie gazta, badaukie esnia, baina gero badaukie almidoiak, aukitze dituzte patatak, eta horako beste osagai batzuk, horrek gaztak, azkenean, loditzeko edo etekin ekonomiko geixau ataratzeko, eta... Bai, hori gauzak gehienen moduan, ez? Nik uste dut gaur egun, bai hori ditu garela, dana jendeak bandejetan erostera, ez begiratzera zer daukan, gehiago, askotan tamalez presiora begiratzera lehen gaietara baino, eta, orduan, gero... Bai. Gertatzen dana. Gure... Ikustu duzu, ez dauken inungo misterio, hau, txikituta, laban batekin olako gaiurik ez badako zuen, labanarekin aldu zuen da txikien, eta ero esan dakoa, oin ingo duna da,
patata bat hartu, eta betiko gailu magikoarekin. Finetik pasatuko dugu, gero ura sartu, eta uretan hemen almidoi guztiak dugu, garbitu ingo dugu, alegia. Eta gero ondo sukatu, horra jongo da. Gazta, birrindua, Patriren baimenarekin, hor botako ogi birrindua, baita baratxuri lehorra ketxupak oiaraka bat, eta harto almidoia 2 koiaraka da. Hauek danak hor lako erretilu batean ondo prentzatu, eta oskaiura. Baina, berezuk gazta birrindua esan dozu, baina bakizu gazta dan. Ze, supermerkatura zoi esenean, dauz 3 produktu mota. Bat hau, gazta, gero beste produktu mota bat hau, gazta urtua, horra, honek, batortzen diena krema moduan. Horrek ez ditut, ez daiz gustatzen, horrek ez ditut. Eta gero beste produktu kategoria bada, gaztatik eratorritako produktuak. Hau da, batzuk egoten die gazta hautsian, gazta birrindua, hori, almidoiekin, horrek, etorten dienak normali horrek 4 gaztata. Horrek batzuk laranja, beste batzuk horixak, beste batzuk. Horrek, normalian die gaztatik eratorritako produktuak, ez da 100% gazta. Beraz, hau? Hau, etxea, hau hemen txorien ez zegoen. Bestakit, gaina ondutakoa da. Gainekaldian zeukan nolan lizun pixka, baina Rokaforre aldea izango dalakoan berdin zaizu, ez, Patri? Beraz, gazta urdina, ez? Gazta urdinen familian sartu dezakegu. Gazta urdinetik eratorritako produktua txorien. Hori da. Ondo ditzen zaizu, ez? Bai. Gustatzen gaku pila bat. Bueno, hemen, esan dakoa, pixkat almidoia garbitu ingo diogu, eta iragazi ingo dut, eta ondo istutu ondoren, barrura jongo eta gainerako osagai guztia botatzen jongo gara. Gaur, errezeta errezak, Zurea, zein idea. Simplea. Jo, ona zauen pizza, Bai, egia da. Hor ikusten dut eta... Bai, hor dago guri begira. Ze, karo, zuzendari jaunak, ez digu usten, gu jartzen dugu hor bat argazirako, eta ezin dugu dastatu... Ez? Hori ezin da... Patricia! Purtsu bat, bakarrik. 9 urte nitxo horienen hori ez dira utzi egiten da, etortzen dain gaztia, eta hala, taka, nahi duena. Gaztia deitu dozazu? Konparatzea da, Albertorekin konparatzen zaitu eta gaztia zara, Patricia. A ber, nire eta zuetanik ekipo berdineko gara. Nik uste duzue piropo bat bota, kendu itxen dutzu da. Zeba? Supermerkatutan... Beitu nola, moldatu da. Hau berez da. Beitu. Baina, tak. Jan, lapurtu indozkue gopor batzen. Baina, hau, atzekaldean nukan da, erabiltzeko gogoan nukan, ez? Ogi birrindua, baratxuri lehorra... Esan minotzun, gazta supermerkatutan erosi zaikela. Bai. Eta zuk eskubidea daukotzula jakiteko, nondik dauen, osagaiak irakurtzeko, eta bueno, zuk erabakitzeko azkenean, nahi dozun produktu bat ultraprozesatua erosi edo ez. Bai. Baina, jadetxe baten... Ketxu. Bai, eskubide hori galdu itxen dozu. Ze azkenean, ez dagotzu nola jakin, jatetxe batzuk jate dutzu, hau etxian eindakua da, edo postre hau etxekua da, edo ez dakit batzutan... Eta etxekua izan behar dela, fiatzen zara, ez? Bai, hori da. Baina, gauzea da jatetxe baten ez dauela nola jakiterik, fidatu inbizara, hori etxian eina dauen, edo ez. Orduan... hortze da behiz, erabakixak hartzen, eta behiz, Frantzian... Bai, horren inguna aipatu denuen zerbe, bai. Bai, hori da, datorren urtetik izango da derrigorrezkoa edo hori nahi dago etxia. Eta hori, asko pasatzen da bidez, Ego Euskal Herriko bintzat pintxo tabernekin, ez? Bai. Zurez, pintxo tabernekin, talen oikoa esan, pintxuak etxian edo bertan etxia. Eta gaur egun zoiz, da leku batzuetan, igual dauzkotzu hor aragigola batzuk, kroketa batzuk, ezakiz eta itxura oso goxua daukiena, baina ez dauz etxian eina. Eta orduan da, zuk aukitzia... Ez duela esan nahi txarra daudenik, ez txarra diene, baina... Dauz horrek kinta gamakoa ditzen diena, ez? Bosgarren gamako produktuak oso onak dauz, kalitate gorenekuak, baina, gauzea da, zuk eskubidea jakitia, hori, eurak indabien edo ez. Bai, eta hor, Frantzian derrigortuta egongo dira jatetxeak ez... Hori da. Ez atera. Zuk jarriko zauen olako zeo zementxe? Bueno, Patri, txorienen, izan genuen, bai? Naiz batzen zuen da. Bera daukabona jatetxe bat, eta oin jatetxea bakarrik astebukaretan lan egiten du, eta aste bitartean egiten du, utzean enbasatuta txipiroiak, aragibolak, olako gauzak, kasuelatxo moduan, jatetxetan saltzeko, eta hortaz bizira astean zer hori egiten du lan, hori, eta Donostiko,
esan da, taberna pila batek eta saltzen dituzte onak, bere produktuak. Horrela, bakarrik behar dutena, ez dute sukalderi behar, bakarrik behar dituzte oskailua eta mikroila behar, hori kasuelatxotan ero denelakoa jarri, eta ero, zerbitzatu. Eta, bueno, baina, zuk esaten bauzu, bai, hauek, enpresat egiten dizkigu, ero guk ez ditugu egiten, argi utzita, hori ondo irutzen. Bueno, ondo irutzen zait. Argitzia. Eta bera, hori, hasi izan tontoka, hori lehen mendira jute zala pila, eta ite zituen utzean enbasatuta paketetxoak, gero hasi izan bere jatetxean jendeari saltzen hori oso ondo juntzan, eta azkenean horrek eraman dio, azkenean, eike da, jatetxe pila bat zendako, kasuelatxoetan da saltzen duten, txalmasaiak eta olako gauza. Bueno, hau, lortutako orea, ikusi duzue, bota diogu, dana baratxuria, ketxupa, gero hartu, jarri dugu gatz eta piperbeltz puntuan, ondo estutu, eta honek jun behar du, oskaiura gutxienez, 2 ordu komeni. Nik hemen, karri dugu etxetik, egin da, eta ikusten duzue, niko, trinkoa geratzen dala. Eta patatak ze efektu dauka kasu honetan? Gorputza ematen dio. Eta gero, baina merketu iten digu produktua. Olako da, benetan askotan, gauzak olako botatzen dira, almitoiak eta zetako botatzen dira. Ez digu, produktua loditzeko eta... Hemen, lehortu egiten digu, eta, baina bere puntu emango. Hor, jartzen ditugu, horrela, moztuta, karratutxuak, nahi izan ezkero, hau, frijitu inaldugu, kurruskari utzi nahi badugu, inalduguna da, ogi birrindutik, hau da, lehenko irinetik, ogi birrindutik, pasa, irina arrautza ogi birrindua, eta ero frijitu, orduan kurruskari, baina horrela ere, ikusiko zue, labera 220 gradutara, 15-20 gradu minutu bitartean, sartzen dugu, olio pixka batekin margotuta, eta osasuntxu, eta ze gozo geratzen dira, gure oiazko makiltxo hauek, saltzen dituztena baino, bintzat, nik uste dut, osasuntxu hauek eta hobeak izango dira. Patri, utziazu, esan dago, 15 minutu, abagatoz. Perfecto. Txarte. Bueno, 15 minutu ondoren, hemen dauzkazue gure oiazko makiltxoak, ziape pixkatekin, eta lehen sobratu zaidan, ketchup pixkatekin, jateko prest, biteli. Bai. Ze badakizu ziape zalea zaela, eta bada espada jarri zutor pixka bat. Entxe. Eta niko kurruskari geratzen dira, hauek, hau, inbarko honen krunch hori, indageratu dira krunch hori. Zentu dago lan, etxean jako saltxitxotxo bat edo? Edo aragi bola bat? Ona. Ez zaiten, etxean indakua, hori nola da inglesez? Homemade. Homemade, zuetan okular dezagon. Eta honekin, bihar ostirala, astea bukatuko dutxo horienen, eta zuek gurekin izatean edo, beraz? Bihar arte.